ongi torriak. Oiz mendi telebistako ikusentzule guztiok, hemen gara, Gernika Lumoko foruen plazan, udaletxe aurrean. Badakizue urte guztietan bezala ze, Gabonetako gala egingo dugula guztiontzako. Lekeitio, Ondarru, Gernika, Bermeo, Zornotza, en fin, Bizkaiko guztiok, badakizue Euskaltel bidez ere ikusi alizango gaitu zuela, ze katetan 9:12 katean, edo TDT-an, Oiz mendi sintonizatuaz horri izango gaitu zuen. Eta gainera gaur, aurton batez ere, www.oizmendi.eusek, web orrialde berri bat egindu, eta han streamingen hau da zuzenean, ikusteko aukera, zoragarria izango duzuelarik. 2018 urtea, poliki-poliki badoa, baina 2019 urtea, seguru nago, arez hobea izango dela guztiontzako. Nietzako eta denontzako. Gustora zaudete? Bueno, ba, poliki-poliki guazen gaurko eta betidako abestiak abestera. Azten gara. Virginia maite lotan da.
Euskaltel bidez ere har dezakezue 912. Katean. Eta nola ez, TDT-an, beti bezala ze, TDT-an. FM, bai, Gernika Lumoko Merkatu Plazan, larun bat guztietan izango gara, urtarrilak 12-tik aurrera. Badakizue, zazpirak eta zazpi minututan hasita, direkin, disko festa, zapatu, larun bat guztietan.
urtarrilak 12tik aurrera, Gernika Lumoko Merkatu Plazan, disko festa txikientzako, eta nola ez dantzari guztientzako, gozoki poltsa zoragarri bat denetenentzako.